Nafarroa beherea garaiarekin bat eginda egon zen 1530 arte. Hemen Nafarroa behereari buruzko 8 datu. Nafarroa behereak edo Baxenabarrek 1325 kilometro karratuko azalera du. Euskaltzaindiak bi izendapen horiek onartzen ditu euskara baturako. Nafarroa beherea erabilera zaindurako, Baxenabarre maila apalagoko erabilerarako. Zuberoaren ondoren, Nafarroa beherea da biztanle gutxien dituen Euskal Herriko herrialdea 32.000 biztanle ingururekin. Hiriburua Donibane Garazita, baina hiri populatuena Donapaleu da. Herrialdearen hegoaldea menditsua da, Pirinioak hartzen baititu, iparraldera egina ahala orografia are eta lauago egiten da. Okabe da Nafarroa behereko mendiri garaiena 1466 metrorekin, Lekunberriko udalerrian kokaturik dago. Bi Lekunberri daude bi Nafarroetan, bat garaiean, bestea beherean, ez nahastu biak. Ibai ugari ditu Nafarroa behereak, bi ibai nagusik zeharkatzen dute herrialdea, Errobik eta Biduzek.